hori dena da apartheid sistema bat, antolatua kulturalki eta etnikoki juduak direnek nagusitasuna edukitzeko sistema bat, eta besteak sufritu behar dituzte, bai mugitzeko ezintasunak, bai lurraren edo etxearen jabe izateko ezintasunak, eta aldiz, demostratzen baldin baduzu duzu etnikoki judua zarela, zu joan zaitezke lurralde okupatuetako kolonia batea, eta zuan zara herritar normal bat, bihartik. Aldiz, bertan jaiodan bat eta kanporatu duten bat, arek ez du eskubiderik ez da leku hartara joateko ere.